Migrazio krisia! Ze krisi? Migrazio krisia. Hitz potoloak dira. Baina zein krisi hitz egiten ari gara? Titularra nik emango dizuet. Migrazio krisiak ez dira existitzen. Harrera krisiak dira. Migrazio krisiak ez dira existitzen pertsona gehiegi migratzen ari dielako. Ikusi genuen bezala, migratzea eskubidea da eta betidanik migratu dugu. Krisiaren gakoa harreran dago. Mugen gaineko erabaki politikoak dira erantzuleak. Eta harrera baldintza ekonomiko, kultural, erlijioso eta etnikoen baitakoa da. Horrela, egunero jartzen da mahai gainean Afrikatik Europara etorri nahi duten herritarrekin migrazio krisi bat dagoela. Baina Ukrainako gerra lehertu eta Ukrainarrak Europako herrialdeetara iesi joan behar izan zienean, komunikabideek ez zuten migrazio krisia hitz egiten. Gerra, ziezaz eta errefuxiatuez hitz egiten zuten. Migratzaileak versus errefuxiatuak, dikotomia sartzen da hor jokoan. Maiz egoera berdinan egonda ere, jatorrizko herrialdearen, kulturaren eta etniaren arabera leku batean edo bestean jartzen zaitu gizartea. Ukrainako adibidearekin jarraituko dugu. Gerra lehertu zenean, komunikabideek gerra aurreko Ukraina oparoa erakutsi ziguten, haien herritarren historiak eta bizitzak ikusi genituen, eta zorionez, Ukrainiar askok errefuxiatu eta gure herrietara etortzeko aukera izan zuten. Baina kontrara, zer gertatzen da Afrikatik gure lurretara etorri nahi duten hoiekin? Urteetan zehar, urruneko lurralde bezala aurkeztu zaizkigu Afrikako herrialdeak. Bertako herritarrak besteak dira, Europarren begietan, eta haien bizitzetan mina, gerra, basakeria normalizatu ditugu. Hoiek ez dira errefuxiatuak Europaren begietan, migratzaileak dira, eta ona iristeko erraztasunak jarri beharrean, bidea oztopatzeko esiak jarri dizkiegu. Urteetan zehar, auzokidearekin bakean bizitzeko gai ez den hegoalde global kaotiko baten narratiba eraiki da. Sustrai kolonialak dituzten gatazka politiko konplexuak simplifikatu egin dira, eta horrela, migrazio horiek deshumanizatu eta bisatuak ukatzea normalizatu dugu. Mundu mailako gatazkigiko ardura eza, neokolonialismoa edo klima aldaketa bortxasko exodoa eragiten ari dira. Iparralde globala beste aldera begira dago. Eta ardura hartu eta krisi global hori harrera krisi bat bezala hartatu beharrean, fokoa eta errua migratzaileengan jarri eta migrazio krisi deitzen diote. Egoera dena delakoa izan da ere, herritar guztiek merezi dugu harrera duina. Ondo ibili eta horren arte...